Kaixo egunon, ni Iker López naiz, hurrengo hauteskundeetan Lago del Puebloko Etxebarriko hautagaia, alkategai moduen. Hurrengo legegintzaldirako gure proposamenak pixkat zehazte nahian, hasiko ginateke aipatzen hirigintza aldetik, San Antonio 8-20 atarien eremu hori berritzea proposatzen dugula. San Esteban etorbideko sarrera ere bai, hainbeste urteren ostean, badatorkigu mirador proiektuaren hasiera, eta gure asmo horren inguruan hainbat proiektu ezberdin garatzea bada, ez? Gure asmoa izateke bertan alokairuzko proiektu bat garatzea, Gazteei zuzenduta dagona. Eko Solon parke horretan ere ur-jolas parke eremu bat bertan instalatzea. Egin duen hemen Zintururin aurreko legegintzaldian froga bat, eta nahiko onarpen esan duena, eta gero asmoa izateke horretan aurre egitea, eta Beko Solon eremu asko handiago, txabalagoa izan da, bertan ere beste horrelako ur-jolas batzuk bertan instalatzea.